Kolonbiako kostaldeko negua herriskako gizon batek zerura igotzea lortu zuen. Itzuleran kontatu zuen. Hangoitik giza bizitza ikusten da. Su txikiz osatutako itsasoa garela esan zuen. Horixe da mundua argitu zuen. Jende piloa su txikiz betetako itsaso bat. Pertsona bakoitzak berezko argiz egiten du diztira besteen artean. Ez daude bizu berdin, su handiak daude eta su txikiak, eta kolore guztietako suak. Bada, su lasaia duen jendea, haizeaz ohartu ere egiten ez dena, eta su eroa duen jendea ere badago, airea txinpartez betetzen duena. Su batzuk, su motelak, ez dute argirik ematen, ez da erretzen ere, baina beste batzuk horren biziki erretzen dute bizitza, ezin zaiela begiratu, begia kliskatu gabe, eta hurbiltzen zaiena piztu egiten da. Nik zakeat momentue bat, retinan, zadek zapato goizien, Pablo, Aritz, Leire eta Julen, laurek bezarka zinetenin, eta ureta salto intzen utenien. Eta han juntzineten. Eta danok geldinen barkuen, buf, jazta, hazi da. Usten dut hori zintzala, bueno, jazta, martxan dago. Gero ez dakik ze gertako zan, o etzun ertengo, baina momentu retinan daket, gaina ere argazki hori askotan ikusteet, eta ze gauza, lau lagun, igerilen bitartez, juntazeater eta gauza on bateatik. Marea Urdineko zu txikia bihurtu nintzen, Marea Urdina sortu zuten laukotegietako bat nire laguna dalako, eta urte pila batetan ikusi gabe geunden, eta gabonetako opor batzutan berriro topoen gendun, eta orduan jakin izan nuen bere semiak autismoa zuela. Momentu hori niretzako izan zen gogorra. Ez nuen jakin nola reakzionatu, desente blokeatu nintzen, eta, bueno, holaxe pasasan denbora, hilabete batzu pasazian, eta egun baten uste dut dei bat jaso nula, eta komentau zian lagun honek, bere beste 3 lagunekin ideia bat aurrera eraman nahi zuela, Marea Urdina deituko ziotena, eta nahi zutela Gipuzkoako kosta igerian egin, gure gizarteak autismoa buruz entzuz ezan, zarata pixkate egiteko, eta orduan nik ikusi nuen laguntzeko aukera, eta bloke hori igual pixkate ezabatzeko aukera, eta nire laguntza eskini nion. Egi esan, ez nik egin nola lagundu nezaken, zen ni ez nahi zigirilaria, eta aber zein berrunik. Baina, bueno, gero denbora horra juntzan bezala, sortu zian gauza txikiak laguntzeko. Kontu da, barkun loin, altzana. Altzana loin da, nerviuk eta horiana, eta gualde honen gozula, eurilea zizan, eta tapen berri zen genitun, bafliek. Ja, azteko behin, eharreki, hazi ginen. Xerik alda jaspabilate egun den, logutxin da, etorrezan medikua, Ricardo, eskertzekua, bere lana, eta eskerrak ekarri gerun, ze bere izan genuen da para momentutan, eta betare etorrezan federazioko epaia, ze hori ere nahi genuen, neurtu nahi genuen, baita ere egite genuna, eta ez genuen nahi igerilariak egitera soilik etorri, baizik eta berai ere bere duintasun guztiarekin neurria jarretzen gu marka hau egingo dugu eta hor geratuko da. Baina
zuena izango da, eta itxeko, eta etorri zen epailea. Eta jarrezan martxan, bi txalupa, gure txalupa handi... Carraspio eta, bueno... Carraspio eta beste txalupa txikian, Agustin. Rosa eta Roberto. Rosa, Roberto gurekin. Eta Agustin. A la llegada de nuestra base anterior, que era Santurce, llegamos a Motrico en abril de 2018 y nos informaron que había alguien de Azpeitia buscando un barco porque quería hacer un acontecimiento especial en julio y nos pusimos en contacto con Marea Urdiña y llegamos a un acuerdo para una colaboración en ese evento que ellos tenían pensado. Travesía hasieran egin esaldi bat, idatzi ginen esaldi bat, eta esaldi hori boia baten sartu ginen, eta boia hori jungo zen etapaz etapa igerilari bakoitzak pasatzen. Orduan, gero hori ja Hondarribira jau zanean, ja bertan boia iguala, hasierako boia eta bukaerako boia iguala izango zen esaldi horrekin. Eta boia hori eman zuten, han preparatu zuten Gautenako festa erraldoi bat, eta han eszenario handi bat montatu zuten, eta azkenean irakurri zuten, boia eman zuten gora, iriki zuten, handi gata zuten, idatzita zegoen orrialde hori, eta han bertan zagoen jendetza danean aurrean, turismoa zuten bi pertsonek irakurri zuten, Pablok eta Nereak. Marea Urdinak e-mail bat bidali zidan, azalduz beraien proposamena, beraien asmoa, ilusioa, eta irakurri nunean asko gustatu zitzaidan. Gautenan azaldu nuen, gauten hasieratik esan zuen hor egon naizula ere bai hortan, aukerarik balego, hor egoteko aukera hori aprobetxatu behar zela, hori, azken finean ere bai helburuak, sensibilizarako helburuak badatozelako Gautenakoekin, ez? Eta orduan, ziran pizkate egin genuna da zan bezle moduan ere bai sartu, eta Gauten ere bai eskaini hor beharko zan zerbait ere bai antolatzeko, edo, hori prest ginela proiektu horretan parte hartzeko, jakinda ere, proiektua esala Gautenakoa, Marea Urdinekoa esala, baina hortan ere bai egon nahi genuen, bai. Eta gero, gero pizkatekin Gautenatikan egin genuena da azkeneko momentua, Hondarribiko iritzera pizkat hor antolatu, edo bertan egon hor jasotzeko, eta momentu hori antolatzen. Gure poltsikotik ordainduta, atera genituen lehenengo 25 gorro, Marea Urdinekoak. Bai, alaxe izan zen. Gero 3.000 saldu genituen, baina akordatzen naiz, gero poltsikotik, eta persona estrategiko batzu iban genien gorroa, ikusteko... Zabaltzeko. Eta gorro hori, nik nahi da. Eta kartel bat erosek jatun baita ere, akordatzen, gure kartel famoso hori. Papalok esan zuen, diru berdia, diru minimo bat, aurrea segitzeko, ez? Darun kalkulu batzu ginen zuen osaskar, eta esan gaten, zer behar dugu trabesia emateko. Trabesia aurrea emateko, 2005 eurorekin egiten du. 15 lagun, 2005 eurorekin, txalupa bat lantxa lortu bezeiz arrauna egiteko, lagun batzu pirauan ibiltzeko, eta 15 lagunekin egin datziok. Eta 2005. Crowdfunding bat inberdio. Vale, venga, hasi ginen behire, crowdfunding nola egitezan, sartu ginen plataforma baten, Ulule, justu olako proiektuak egiten zuen crowdfunding baten, redaktaren duen proiektua, eta gustatzen egin behire, bizto gora mantziguten, crowdfundingen rekompensa batzu jarri bertzien, eta, ate egin zuen nikiak, gorroak, eta, horri bueltak ematen, sare sozialekin bultzatuz, eta jendia gero eta gehiago enteratzen zala, lortu genitun, azkenien, jendiek, kuadriatan, parkeko amak dirua junta behien hartin eta itxasmila bat erosi, sobreak iristen ziren, ez dakize gabonak sortatu ziren eta... Kantura atera eta... Amigo Invisibleen sobre bat Marea Urdinako, kantura arten ama, lugotekako ama gehienak, kantura arten eta diru horrekin zer egin eta Marea Urdinari donatu zioten, crowdfundinga bota zuten, eta, hasi ginen jasotzen gauz batzuk, hau izan da, guk uste baino gauz potologo bihurtzen nahi da, eta eman berdio gaina,
merezi duen erantzune, ez? Orduan, ondo zaitu genduen erantzuten, igual eskerra honez eta bomboa eman da, egiten ziren olako donazio edo erosketak, ez? Ondo zaitu bergitena bai. Eta bukatu genduen, errege egun ondorengo egun baten, gaueko 12 bukatzen zen, eta azkenengo atzalde gabaldea, kriston esprine, donazioak eukitzen, ez dakiz, eta eritxik ginen, azkenean, 5.000eko zifra borobil batea, ez? Oso politia. Behin parte hartu gabe. Egarra oso kuriosu da, jendi ez zenbat sartzean horre, eta, zenbat putean, ez dakit, finantzazio hori epatu duen bezalaxe, ez dakit, internetak baita ere ausardia eskatzen du, ez? Eta gazte jendea, eta ez hori bakarrik bertan kontuatzen zara, ingurukoak izan zitezkela, ez? Baina izan genituen kanpoko ekarpenak ere, eta esatu zuena binork itzaitu zen ezagutzen, ez? Eta bialtzen zituzte, venga, animo, eta... Gero hor, pasau zen beste gauz bat, igual, hasieran ez genuen pentsatzen, ez genuen esponitzeko asmo handirik geure burua, baina bai ikusi getuen esponi barazola, eta horre crowdfundingetik, ululetik, horko prensa arduronak dituzigun, gure ekimena oso interesgarria zela, eta, artikulu bat idatzeko zutela gure gatik, ez? Eta, orduan... Arpegi ema berrezen. Orduan esan, argazki batzuk beharko ditugu. Eta eskerrak ema berezki baita mendik Iñaki Nagusiari, gure fotografoari, prestatu zala larun bat arratzaldea, botin handia jantzita unaino botina egin. Abenduan euritan, junginen, asmoak gendu namentxe atatzeko argazkiak, eta esan zunarek ez, Saturanea jungo gaitu. Saturanea. Artean dituen argazkiak, arropakin, trajeakin, udutan, kartela urak eman zigun. Urak eman zuen kartela, zartu zan gero leire, guiruroko horra norra hartuko zuna leire zartu zan. Baina, hor, ikusi gendu maitak egualdi oso txarra, oso txarra. Eta atzea bota beharrean, ez? Gaur txarra ditu, ino ezan atzea bota eta junginen danekan. Hor nik uste antzeman zala asko, determinazio, ez? Ezan genuen, iningo dut, eta guri itziok atzea botako ezerk, eta iningo, etzan derriortasun bat. Esan genezak ez dugu, egun honetan bestatek ginen, baina ez esan genuen egingo dugu. Eta bota ginen ara... Orduan hor ikusi gendun norbeak zauken kompromisu proiektukin, eta proiektuatik emateko dispuesto zona, ez? Nik uste eta argazki horiek ipini genituenak, da publiko genituenak, kontura zela jendie zein ginen. Ze crowdfundingo kampainan ez ginen azaltzen hasiera baten, perikotan etzan azaltzen ez dara zein ginen, baina ikusiztenean zen ginen, bertako ginela eta hau ginela, orduan hasi ziren jandie deika, ez? Deika, dei ezberdinak lortzen, agente eragile ezberdinak herrikuek eta baiarakoek, dotzaiten, zuek zirete, hau egingo dugu. Honek esaten nuen, zer dakizu egiten, guk hola lagunduko diago, guk beste hau egingo diago, guk egun bat egingo diago berezia, guk egingo diago zoze solidario, eta hortik lortu ziren gauz pila bat, ez? Bereziki inguruari. Inguruari hori, guk nahi genuen hori hasiera gatan arpegirik eman ez da diskursoarekin funtzionatu, ez? Hau da diskursoa, ez? Sinistu, ez? Hau horrela egin modela, ez? Baina arpegi ematearena azkenan bat derregortasun bat. Guk nahi genuen alden eta iskutuan eta hortan zaiatu gara denbora guztian, aldik eta bigarren baten egon eraikitzen, baina lehenengo pauso eman barra zegoen eta nik guztot hor baita ere asmatu zala. Furgoneta bat dedikatzen zana bi helburu zituna. Bat gu jute ginen ondartzetara gure banderolak ipini, eta bestide non nahi aldan lekuen bandera bat akendu, bandera erraldoi bat, 10 metrokue, hori zabaldu non nahi. Hori zabaldu non nahi, aldan toki guztiena, punto estrategiko batzu definitu benituen, eta desde luego bete zuten sobran bete zuten, eta eskertza, mendik. Izan zan ibilbidea. Lehenengo ekipoei, eta bigarrengoa, bi ekipo izan zielako. Bugu lehenengo etapi genuen, eta izan zen, Saturrara handik hasi, eta hori joan jo. Eta hori jarri ginen zen lekutan banderi, eta kokau ginenagu musik da izan zen, Motrikun, gero Motrikutik debatik Sumaire, lehenengo Itzurungo playen, eta gero Santillo aldeare arrima ginen. Eta gero handiken, getai aldea guzela, justu parinto gauzan, da zabaldu genuen presak eta zea,
hori, geu geldute eukenula banderia eta gero ja Getaira iritsi ginen. Eta Getaien, han eukien tirabira bat, hango udaltzainekin, beste herrianetan oso harrera ona, danak euskenun eta oso erreza izen zan, da, hasieran oztopo txiki bat jartzi hasi ziren, baina, ikusi zeden Marea Urdineko olatu oso ondile zala eta oso eta zeitun utzi ziren. Da, handiken ja zarautzea joan ginen, zarautzen oso ondo, eta gero ja hori joko iritsi eri espetakularra izan zen. Jende asko zegoen zai, eta hori, jende asko bertan zionare udeta sartu zen, harreri egitea, eta oso politia izan zen. Gu bigarren etapien ginean, bukaerako etapien ginean, eta hasi itxean hori xotik hasi, Donostira joan Donosti pasajezea joan eta bukaeran Hondarribin buka ginen. Eta jendien harreria oso gona izan nuen, herri danetan gu bezinean arazoi duki, niondik ginoa. Gu saldu ginen Agiti playa, han pixka kostozikoan, nahiko zegoen akzeso xele hori egoen. Gero saldu ginen Akuarionin, Donostin, gero Zurriolan, pasajezen gaina itxasontzire bertaina dioan, hori politia izan nuen, eta bukatzeko Hondarribin, playa ondo maztaren. Jendi galdetze zian, zer da, musikia, formuleti musiki topea itse zian, da zahati itse zian, Donosti barruen jendi, txokauta behitze zian, da gero galde behitze zian, zer da, esplikatzi joan, gutxua batzuk bazekian zertzen, beste batzuk ez. Da, adierazgarri zen izan da Hondarribin, igual Hondarribin aldea ginean ja jendi basoan, Marea Urdineko jende asko zoan, ja, ez biziguna. Da, furgoetik guztuzun tabernatatik eta jendi pastarretatik eta erten ituan. Hain ikusten zen jendi basakik zer da hon. Oso politia inzitzen baita ere, gu aurrak aginduzen bitartean, nola etortzen ziren piraguistak kontrara, eta ongietorri emanez, padelistak ere ongietorri emanez, eta suerta uzan baita ere, derrepente ertzainak etorri zela, eta norbaitek deituta, eskolta ziguten trabezia guztian. Etorri abisu eman, eta izuzuekin joango gara, eta hori izan zan baita ere gauza bat... Norbaitek ditu zion, hasi que eskerrazak amendik. Eskerrak. Eta, nik uste Saturnatik mutrikoa izan zan hasiera, Leirek eta Julenek intzuten igeri, baina benetan kontura ginen travesía hori, benetan desberdin ezala, igual lehengo relegun, ez? Relegu aldaketa, igirila ezagune behien artien... Mutrikun bertan. Mutriko portu puntan lehengo aldaketa, eta nola eintzuten relegu aldaketa, hango musuek, abrazuek, saiago ginen urte guzti izaten ez zela zeharkaldi bat, ez zela zeharkaldi normal bat aluso, ez zegoela irabazleik, egongo ziren partaidek izango zirela ez ezagunek, inok ez du jaingo zein parte hartzun, ez duen lista bat ez gendun publikako, eta han ikusi gendun konplizidea hori, ez? Eta oso benetan sinistu da zauketela zeharkaldi berezia zala, ez? Nik hori, hemen ingenun batzarra, izan zen oso berezia, igirile ingenuna, eta han adirazi genien, eta beraiek bizi izan zuten benetan zertarra joazten, han izan ziren konstiente benetan zer joazten egitera, ez? Eta hori izan zen, baita ere, pizgarri bat haientzako nire iritziz, ez? Hasi ziren entrenatzen elkarrekin ezagutzen ez ziren pertsonak elkarrekin beraien artean komunikatzen zertzen egiten ari zirena. Deban izan zen, lehenengo trabesia popularra antolatu zena. Kontua da, trabesia hortan etapa ezberdinak egotaz aparte, ziren olako ondartza espezialetan, popularrak antolatzeko asmoa. Jende asko nahi zuen parte hartu, baina oso jende gutxirentzako zen jarrita nahi genuelako piegun horietan ordura eritsi. Eta horren erabaki genuen, ondartza berezietan geruetza bentza bat zirenak, Deba, Zarautz, Zumaia, Donosti, horre popularrak egitea, nahi zuenak apuntatu, adin batetik aurrera ere, horre muga jarri genuen, eta izugarra izan zen, euki genuen jendetza, ez? Eta lehenengoa, Deban gertatu zen, eta hori izan zen, baitare, momentu bat oso berezia, ez? Txapeltxuri pilo bat bueltan etorri ona, Alberto Gordoa berak ere, ja ezagutzen genuen antolatu zuten, boia jarri zuen, 1800 metrokoa, luzea ere egin zuen batzuntzat. Eta antxe etorri ziren, txapeltxuri mordo bat, eta danak ziren gaina kaso hortan, guretzat ere oso berezia, izarritzeko igerilariak izan da, azpetiarrak eta eskoitiarrak, izarraitz eta Zubiarro eta aldekoak, elkarrekin igerian, ez?
tartean gure familiarrak, emazteak, alabak. Nigan adibidez kezka bizi izan nuntze, batzu lehenengo aldia zen itxasuan detzake benundu zebiltzan, hane batzan baitare trabesia inklusiboa izan zen hori, eta horren esaten zen hau zer da? Ba, hau zan Marea Urdina. Hau zan urte guztian izan genuna, urte guztian zabaldu genuen mezua eta dana gantxezian. Momentu berian, igiritan. Ondo honetako, errekordo honetako, zubi aurrekin deban igeri itxia izango zen. Eta gero atxekindarean igeri itxia eta bukari irekiztun politxe izan zen. Gauze berri asko ezautzeko erabat izan da, gauze berri asko itxeko adidez, nik inoz itxasun igeri itxeken egon. Eta lehenengo aldiz izan zen da, gaina zeu beto Marea Urdinakin. Eta mundu hori, autismo mundu eta barnotik ezautzeko ez aukenunez, aurretik inok ez digunez, hori zertzan da hori nora sekunda ez espliko Marea Urdina hori hortako ibili izan du. Marea Urdina niretzako izan da reto bat. Laguntzeko aukera bat. Bai, nire laguna, bere semea, bere familiari laguntzeko aukera, eta baita bere egoeran edo antzeko egoeran dauden pertsona eta familiei laguntzeko aukera bat. Nik izan nuen anai bat, zoritxarrez 4 urte bakarrik bizi izan zana, jaiozan burmuineko paralisiakin, eta lehen gertatutakoa ezin dugu aldatu, eta nahi gustau izango zitzaidan nire ama, nire familian onduan, da nire anaian onduan Marea Urdina bat egotia, ez? Baina, ura pasazan, da ezin dugu hor gelditu, eta, esan deten bezala niretzako aukera bat zan, igual hemendik aurreako aldatzeko, eta nire nik egin dezaketen gutxi horrekin, aldaketa horren parte hartu baldema dezaket, hori izan zen nire ideia eta nire gogua. Marea Urdina familia handi bat, gauza txiki batetik hasita gauza handi bat bihurtu zen famili bat. Asko niretzako eman dio indar berezi bat. Ez dakit nola zen, baina ez laguntzeko bide bat gehiago, baizik igual apoio bat baitare. Anaiatik eta ikusi du baitare, nire ikuspetetik, mundu bat da hola hor. Ez dela gauza txiki bat. Zabala. Eta jendin arreri eta dana. Aukera mantzigula familira autismoaren gaia gerturatzeko, ekartzeko, nolabait gizartearen garapenean, gizarte inklusibo horren garapenean daukagun arduraz jabetzeko ere bidia mantzigun, ez? Eta orduan gure elkarrizketa asko, bai afaltzekoak eta bukaeran beti Marea Urdina izate zuten izpide. Niretzako Marea Urdina printzipioz izen da jende berri bat ezautzeko, da jende berri horren bizitza alde hori nolakudan da ikusteko. Nik lehengu ezin dut aldatu, ez? Nire anaia bizi izan zen garaian, nik usteet jendiak aurrak besteatik, igual etxian gelditzen ziala gehiago, ez zeuden horren beste laguntza, amak esatezien aspaze, zeon, baina aukera errezak ere aukerak ez zeuden, da orduan gero ere amak esateit nik ateatzen nun kalea, baina beti beldurrez, jendian behirasunak, jendiak zesan gau, jendiak gero nire umiei buruz egongo da berriketan behien etxian, izango gea beraien elkarrizketa gaia, eta orduan horrek ni badakit sufrimentu asko ekartzen duela familia batengan. Orduan hori dana aldatu baldin daiteke, oin gaude hori aldatzeko, geroa aldatzeko, ez? Eta orduan nik hor aukera bat ikusi nun Marea Urdinakin, eta iruditu zitzaidan sekulako egitasmoa, eta parte hartu nahi izan nuen, da utzi zidaten, da hortxe.
bezala, etzago dat, askola berezi kontatzeko. Nik nire esperientzia izenuan, igerixen uretan oso diferente ikusteila gauzek sentiunean. Porque erten genian uretatik eta hane kontauzian bere esperientzia eta hau beharra, euskixe eta jende lagunek eta zea eta bestie eta nijo nitxan hor supervivencia. Hola, bizirautea, hemen digo nahi, hau berdiat eta venga, Tomas. Eutzi horri eta azkena izango nahu, baina nitxan azkena, baina nire zentzazioan hori. Hori ze diferente bizitzen genian, baina alare ze eharri zenoan, proiektu horren parte txiki bat sentitzi ere eharroan, porque horreke inderra ematezian aurrera zehitzeko. Izen moan beste trabezin bat, beste zean bat, igual esan egin, sin más, jazta. Azken nintxigo, zean nintxigo, ja lain gozatu ni. Baina, zeiat, hor, haundi baten parte txikia sentitzaiz eta horreke inderra emateik. Egiz esan hasieratik proiektu oso emozionantie, unkigarrixe. Herri bat batu duna, eta ez herri bat bakarri baizik eta neure partetik igeri mundue batu duna, edozein igerilai eta edozein tokiteko igerilaixek. Eta osasun mundutin atorren ez bai, osasun mundu ere lotu duna, azkenin danantzat emozionanti dana, danantzat unkigarrixe dana, eta hoxe, parte hartzeko aukerie, oportunidade bezala hartu detena. Lehenengo argazkixe akordatzen aukena bialdu niana, izenuan Jaenetik eukineala kongresu bat, eta nire emozio guztixekin esaten, ate argazki bat bialdu berdetela publikatzeko hauek, eta hortik hasi eta beste dana, ez? Eta egiz esan gaunetako trofeuen kristona. Arrerie nian jun batzuk ezautute, beste batzuk gutxixo, da danak prest, danak pozik, zer da hau, eta noski baietz, eta azkenin hori dek guk bizi izen diauna eta inguru danak bizi izen dula, nola ez ontan parte hartu, eta babes osue, jendie oso jator, trofeo denadidadeen internazionalak, nazionalak, Euskal Herritarrak eta danak Euskal Herriko selekzizue, eta oso nivel altuko jendiere bai, danak prest, argazki bat atatzeko eta minutu batzuk guri dedikatzeko, zuei dedikatzeko. Eta osasun mailan bai ospitalien izugarrizko harrera ona, akordatzen naiz oso ondo bai nire zerbitzuen, eta bai zerbitzutik kanpo, bai hematologian eta bai kanpo, eta behin da berriz eskerrak emanez berekin kontatzeatik argazki hori atatzeko, eta horrek asko esan nahi dik, baite. Eta hori alde bat lagata, gero zeharkaldixen bizi izen genuna, eske asko emozionatzen hauk, porque bai, eharra izenuan, neuretzat pertsonalki, oindela 10 urte askotxiko piztinan lagun eta entrenamentuko kidiekin hainbeste denbora alkarrekin pasauta gero, zeharkaldixen behaixetako batek ematie ez, testigue. Eta imaginau, ze hori testigue ematie, eta lagun baten gandik jasotzie, izugarri harra. Gu Marea Urdinan ekimen hau ikusi ginen prentsan, zehola talde bat, Marea Urdina ekimena izenakin, inbiatzutena zeharkaldi bat, eta tartean Zumaiatik pasako zianak. Eta hori irakurri ginen, pizkat iritu zitzugun kuriosua, eta pizkat sartu ginen interneten ikusteko abertzeo otesan. Eta pizkat ikusi ginen zertzan, da idea zein zan hori guztia, eta orduan lagun talde bat pentsatu ginen, jake Zumaiatik pasako zian, da Zumaiko portuan sartzeko idea zeukaten, edo ez genekin seguru, orduan guk pentsatu ginen Zumaian harrera itia ingo geniela guk. Gu taldean baitugu laguna baitugu trikitilaria pandero, jotzen duten, atxala parta adarra, eta guk harrera, albaldin badago harrerain, harrera ingo dugu. Hori izan gure idea, eta orduan jarri ginen harremanetan bialdu ginen mail bat,
Marea Urdinako helbide hartara. Marea Urdinakoa segituan erantzun ziguten, esan ez baietz, jarriko ginala harremanetan, pixkat egunak aurra junala edo urreatu ala pixkat ekintza jungo zian da zehazteko, eta jarriko ginala harremanetan. Eta hori izan zen gure lehenengo kontaktua behaiekin. Eta bueno, ja gero egunak aurre alaia, telefonoz ere jarri ginen harremanetan behaiekin, eta ja jakin ginen, bestia beste, Marea Urdinako bideoklipa Zumaian iteko asmoa sekatela, Zumaiako itzurun gondartzan. Eta, bueno, irutu zitzaigun momentu polita behiak ere ezagutzeko personalki zeintzean, eta ja Zumaiara torre horretik baiaitzen ginen baimenak emateko eta zeinekin itzen behartzan, eta kulturako teknikariakin, eta, bueno, jarri zian harremanetan, eta Bizkaia gauza lotu zituztenean, usan dela larun bat bazala, ja etorri zian Zumaiara grabatzea. Eta ja Zumaiara grabatzea etorri ginean, ja ezagutu ginen behaiek, eta ja ginean behaiekin pizkat, eta ja ikusi ginen, bueno, nola izan zen grabazioa, askoitiko gumiak eta gero dantzariak eta... Eta, bueno, pentsatzen beti ze gehiago sortu Marea Urdinen inguruen, jak ikusi genduen, bueno, oraindik trabesiako denbora asko zeola eta gauza asko ingitzazkela, bat izen zen abesti bat sortzea. Beti izan gaduen, jode, ekimen guztiek abesti bat daukete, guztiatik ez dut abesti bat, ez? Berak aritzeke planteatzen esan, bueno, berrundik hartzean, ez? Hori, kantu oso politia izango ez da bat, gure Euskal Herrien ekimen danak kantu dakebe behakin, danak olako festa bat, ez da genuen. Bueno, zerragaitik ez, kontu hori. Gero etorriko zen, nola. Nola eta nork. Gero etorriko zen nola, eta nork, eta ez, nola erantzun horri. Bueno, prozesua izan zen, Marea Urdineko antolatzaiek pentsatze zeben musika bat edo abesti bat behartzala, ez? Eta dudik gabe abesti bat behartzan. Eta pentsatzen nun, kanpoko inorri eskatu beharrean horrelako abesti bat egitea, niri ikuitzen nindun enean, nik iti nahi nula, ez? Eta nire nahi nula izan, pixkate musika horren sortzearen ardura hartze zuena, ez? Orduan, pentsatzen nuen gure inguruan, zegoela jende asko, talento handikoa eta asko baliozuna, eta oso politia izango zala horrelako pertsonekin lan egitea, ez? Eta horrela izan zen. Deitu genien Unairi, Olatzi eta Inigo eta beste guztiei, eta danok zeuketen lotura gurekin. Danok zien gure inguruko pertsonak, eta hori oso politia izan, eh? Bizke jaso nonin enkargu edo, nekanen da etxien junto genenien, gero beak emandako ideatatiken, initzen momentu hartan zela programatxo batekin, eta idea batzuk graba nitun, letra ere nekanek idea batzuk eta estribilu eta gauze batzuk oso argi zituen sartu nahi zitula, eta pixkat horiek osature bat, eta alako struktura bat jarri genuen, eta gero danon artien osatzen juntzan, eta partiek adostu, gero tonu aldaketa hori ere nola egin, geroa ikusi genuen, ensaio pare bat egin da genitu nien, eta oso prozesu politia izan zen. Bueno, letra pixkat Lukenen inguruko letra bada, Lukenentzako idatzitako letra bada, eta pixkat hori, itxasoa, danok batea, elkarlana zein garrantzitsua dan, eta horren inguruan zan, oso ondo esaten duen bezala bestiak, bakarri joan da azkargoaz, baina urrun iristeko lagunak behar, eta hori oso aproposa izan zan. Nei, ja iritsi ziten abestixen versión 0 bat esango nuke grabazio bat etxin nekue, etxin moldautekue, eta hortik hasi nintzen, piano horrin jarri, eta abestixe atea, eta izan zen oso emozionantie parte hartzien ensaiotan, jutien ensaiotan, erintzun ezagutzen gainontzeko musikuek, ez negizien zentzien, eta orduan nerviosismo punto horrekin, ez? Grabatzeko prozesuen berriz, nahiko bi egun intensu gizentzin, bai grabau, bai geho baita bideo txiki bat iteko aprotxa genuen bertane, bai umikin, bai taldeko Marea Urdinako jendekin, eta oso momentu unkigarri gizentzin. Grabaketa hortan, guk ensaiotan genuen, etorri zein pareat ensaiotan etorrituan, ez? Lau, bostu, ume batzuk pareat ensaiotan, koronko ume batzuk. Eta gero egite esan da,
grabaketa garaien, igual, neure bizemik parte hartzen nahi zebela, eta haiek etorri zin, da alde hortatik oso zeizetan, umikin behar nola itezan ikustie lana, oso nire zile, zentzen. Zenbait umeik bioline eta flauti jozituen, da orduan behar zintzako hori zartzeako instrumentu gafinau eta errepaso oso jabartzen, behar zin orduitasuna ikusi eta oso azierrek zonden bezala oso onkigarri zizitzen. Niretzat oso esperientzi erra, jende berrixe ezautzeko, gu alkarrezkitzen ezautzen, eta gero benetan neu irakasle bezala ere asko. Esperientzi oso aberazgarrixe, batipat gelan sartzen izan da, ikusten delako ume danak ezberdine dira. Eta umean nahi eman bertzoa bere lekue, da umean nahi errak. Da pixket, hori. Nentzako lagun bati eta kolektibo bati laguntzeko aukera bat, nire gaien, musikako gai hortan, aportazio bat egiteko aukeria. Ikusteko, olatu txiki batetik, zemat azten digu nau, oindiken handitu ingoan zebat irutzezat, movida bat irutzezat, eta... Esperantza horrekin. Bai. Lanina izatelako, lanina idilako hainbat eta hainbat jende. Kantuen historionek irikizigu mundu bat, lan asko eman ziguna, eta gero ondo etorri zaguna, por supuesto. Baina bai gure dedikatu ginen bizket, bideoklipia grabatzeko behar ziren medio. Bideoklip prozesu baita ere oso lan desente izan zen, baina bideoklipen kontuen eskerrak eman baita ere Iker Trebinoi, beak dakienean lagundu zigulako. Zer dakizu egiten? Zer dakizu egiten, barek lagundu zigun. Ez orduan, esan genuen baita ere, kantu baldin badake gure ekimenakin lotuta, zeratik ez, koreografia altzatik ez dugu asmatzen umiek dantzan egiteko, edo jendeak dantzan egiteko. Gerturatu zen gure gana, Deustoko Unibertsitateko irakaslea dana, eta proiektu interesgarri bat azalduzun gure inguruan, gure ekimenaren inguruan, autismoan inguruan, behaiek lan bat egingo zutela, soinketarekin eta bar, eta horra zizan historia. Eta, Eneko Balerdi da. Eta Eneko Balerdi, bazen genuen besti genuen zeintzan Eneko Balerdi, porque zen duen ezautzen, eta ikusi nuen koreografoare bazela. Eta, galdetu nien, zeatik izan animatzen koreografia egitera. Hortik egarki lagunduko gintula, eta beak hori bali mazakin. Eta, sorprendigo gintuen koreografia bat egin zuen beak, eta lagundu zigun pila bat, bideoklipean grabaketa egunen etorri izan laguntzera. Eta, beste zu txiki bat piztu zana, eta lagundu ziguna gauza askotan, ez? Grabar ezen genituen udetan, lehorrean, eta gero ondartzan, bakurritu zaigun irudi bat egiten, ez? Bilero egiten baten esan gendu, irudi bat egiten badu handi bat, ikuste duguna telebistan, ez? Zumaikotik aiz, ez? Bihotza handi bat egiten badu urdina, goitik ikusi eta droi batekin, ez garen duen droia, ez garen duen ezer, eta ez garen duen ideaik ere nola itezin gauzoiek. Horren beste ume mobilizatzeko, esan gendu, nola iten dugu. Zumaira jun ginen, aia ginen momentu batea, lotzadana galdu genituela eozen lekuta juteko. Zumaian ezatu den duen arantxa. Efectivamente, beste zu txiki bat. Beste zu txiki bat. Eta, arantxak esan zigun bere ikastetxean presten golitzatezkela ume horiek ondartza emateko eta irudi bat egiteko. Bildu ginen Julen da Bideo Gostile batean zuzendariarekin ikasketa buruakin, eta saldu ginen zeintzan plano batzuk egin dituen, neurriakin, zenbat ume, metro karratuko, lau, ez dakize, etxera etor ginen, eta jamadat eukinun, burrengo azten nola, eta enteratu gea, Zumaian bi ikastetxe daude, Terri Eskola eta bestea Leheneko Jesus Maria, oain Zumaiena dana. Zumaiena, ez da. Enteratu gea beste ikastetxetik diku aztela Marea Urdineko, egitera, irudi bat egitera ondartzan, ez dakize, eta guk ere nahi dugu. Primera, guztako inongo preferentzik inongan, eta zenbat umetan, guk nahi duzun danak, eta nahi duzun danak, eta mile berditugu, eta holaxe, junta ginen goiz baten, ondartza jun ginen, kalkulo ginen horretik eta guzti. Bero baten. Goiz oso bero baten. Markatu genitun, neurtu area zemateko jendea sartu bertzen, eta bihotz bat eta olatu baten genitu. Nego ez nintzen bertan, baina jakin izan duen temperatura hortan, da gero umea gere berea pasatzen eta gorrilla pasatzen. Eta, atzetozten jendi deika, eska genion, nola etorri gertzate, etorri kamiseta txuri batekin, eta, kamiseta txuri batekin. Eta, Zumaiko ume dana kamiseta txurieken daude, eta ez dakiz, eta, aldatuzte. Noiz datuzte umeak, eta ez dakit, derrepentean Zumaiko Santilloko ondartzatik batuzte. Mile ume, arrotzen ondarra, eta gua. Desertun. Hiru persona, kartel batekin, ostra. Marabunta. Aita, baldakizu zer egin berda noain. Izula zai.
eta Zarautzen itxik ginen, eta Zarautzeko llegada, bueno, impresionanti, ez? Portu guztile gehien bat gaztez beteta igeriteko prest, horoko gaina Zarautz ez da ezautzen inorre, malki, ez? Gazte eta gaina helduak ero azeduenan, eta zai gurekin igeri egiteko. Portuan zai, porto txikitik handik dana saltatzeko prest. Eta barkoan lurra jotze zuela zai, oso gure izan. Eta nola iritsi zen, kasu honetan, gure laguna nola entzuten Getaria Zarauz, eta, bueno, hori handik izan zen. Udetan nola salta zuen, besarkatu zituen bere lagunak, eta... Daude momentu batzuk, hori izan zen, nik ikustea nire kuadrilla bere lehen gursuakin, iristen ari dela, Getaria Zarauz bat elkarrekin egin dutela igeri, hori zezuten asmoa, aukero hori izan dutela, hori, vamos, nik eta medikoa berak ere saltatu zuen uretara, alaxe zan, momentu hori ala biztei behartzen, eta ezketzeko besterik, han saltatu egin martzan, eta lepotik hartu, esarkatu, musuak eman. Gero hori joko amaiera hortan ebai, haue berdinako boi hartu zutenean ere igiri zondu juntzian. Behaiek ematen izuten lekukoa, ez? Eta orduan baitzen zuten, eta de hecho gaina festa montatu ziguten. Eta hori joko surfelkarte lagunduta, joan ginen eskoltauta ondartzeraino, ez? Eta ondartzean eukik ondun harrera zan, impresionanti, ez? Jende pile bat gure zai, eta txaloka, ez? Hori joa jaginenin, ez? Hori joa jaginenin, udetan ikustie Luken, Nekane eta Alba zai, udetan, bi llegada izen zin bat, ondarra biku eta besti hori jokue, hori joan hartu zuen parte Lukenek, jende gutxillo zan eta nolait behantzeta errexo zan. Eta nire zemikin erten nunin, nire familiekin erten nunin udetatik, eta ikusti horremeste jende anzai, ez? Pasillo bat egin da, berdin, Maria Urdinagatik, ez? Kasu honetan, zati baten Lukeneatik, gure bezinuek, gure zaintzaileek, Zarautzeko anistaz funtzeleko maikuek, surfistak, danak anzai hoti eta txaloka, izan zan guretzat, niretzat, kriston posa. Zeharkaldiko parte politienan ere ustez izan zan, Luken erten zanin, ni erten nintzen ere lagunekin igerixen, eta Luken erten zanin nire aita eta nire amakin ikusti hor zedela bai gure aldameneko dana, gure familiko, gure gutxixen azpera zuen jendire antzegon da danak nola juntzin Lukenena, eta zan aita eta aitana eta amana joan da zan lortu duzet, oso emocionante izan zen. No sé, con los que veníais aquí en el barco con nosotros todo el rato, cada vez que os tirabais, cada vez que llegábamos a un pueblo y os ibais vosotros también con la gente que estaban para hacer los relevos y nadabais un tiempo con ellos, cuando os poníais los nombres de vuestras criaturas que yo escribí, os ayudé a escribiros, para mí fueron momentos que me sigo emocionando porque vamos. Urte honetan, eman doztala beste ikuspuntu bat, gauzak bestera batera ikusteko, adierazteko, askotan tontokeixetaz lagabia gazela, eta norberak berakin pentsauia dau, bere ingurukoekin, eta kanpotik aitzen dana, esaten dana eta dana, eta baita ere hor konturatu nintzen berez zenbat jente da hon, nola ematen dezuten dana gurasuak batiz bat zein dar ateratzen dozue, Increíble, horrez, batiz bat olako lekuetan konturatzeza, ostras, gero nik ejatzen naiz, ez erreatik. Así que, chapo. Ursula dauke galon paralizia eta gertatu zana izan zen jaio eta 60 minututa muerte subita delakoa izan zuen eta ordundaikan oso afektatuta dago bereziki alde motorikoan. Ezin dio bere buruari eutzi, ez lepoari eutzi, ezin du ezer eskuekin hartu, ez eserita mantendu, ez oin ezibili.
baina bestaldetiken kognitiboki ondo dago, dena ulertzen du eta ezin du hitz egin ere. Bea da oso errez adaptatzean umie, edozer egoera eta oso errez adaptatzea. Eta gero da oso langile eta berez dauke kriston motivazio edozer goze egiteko. Ez da inoiz aspertzen eta inoiz ez du etzitzen. Bea jarraitu eta jarraitu ditu. Orduan lortu dituen gauza gutxi hoxek, esan leike guk asko lagundu deu, baina bere kemenatik lortu ditula. Se llama Irene, tiene 11 años, es una niña preciosa, alta, guapa, simpática, es una artista, la encanta dibujar, hace unos cómics maravillosos y tiene TEA. El autismo de Irene en el día a día pues nos afecta, todos los días es distinto. No sabemos, nos levantamos y decimos, bueno, a ver hoy qué pasa. Está ahora en el camino de la preadolescencia, entonces ahora estamos notando otros cambios. Pensábamos que habíamos pasado, entre comillas, lo peor y ahora vemos que hay otra etapa. La preadolescencia. Dura. Entre las hormonas y el autismo, pues muchas veces no sabemos diferenciar cuándo es la preadolescencia y cuándo es el autismo. Xuan es un niño muy trasto, no para quieto, pero bueno, luego es cariñoso, tiene momentos que es mucha rabieta, pero es cariñoso, luego le gusta mucho la música, pintar, y sí, suele hacer bastantes estereotipias, bueno, cuando está contento aletea, hace de puntillas, pero bueno, Xuan tiene autismo. Ane oso ume alaxe da, eta gaina bihotzona dauken umie, oso inuxenti ezate deuna eskoitin, eta bihotzakin irabaztezun umie da. 15 hilabetekin kontura ginen, tente jartzezanin asko kostatzezikola ibiltzie. Eta pediatrina joan ginen, hasieran kaderako displazia bat ematezuna, kontura ziren azkenin zehozen neurologiku zala. Triparezia hor dabil, hemiparezia, izango litzekela eskubiko aldie bere kasun afektaute da ona, eta ezkerrekure neurri baten baita. Nora lanbari naiz, eta askoitiku naiz, eta 11 urte askoit. Nora oso alaietek, hasiera baten lotzatik ematen bali maure, irikiledek. Musika gustatzeko, dantza egite gustatzeko, ikerila egitea. Norak daukena da plexo brachialeko paralisi bat. Jaio zanien, jaiotzeko momentuen besotik tire intz jobelako, besoko nervioek hautzin zizkoen, eta paralisiz totala izan zuen. Orduan eskerreko besun daude hori. Ja da honeko 6 aldiz operau du, eta ja, mobilidade bat berreskurau du. Beak eskuekin inberreko lanak, eskerrakin ezin ditu behin eskubekin bezala. Hala ere, operazio ondoren, ja kapaz da biziletan ibiltzeko, eta eskua izteko ere bai, hori guretzako gauza handi bat izan zen, eta poliki-poliki da. Ni gotuan, alberdi hau zen, etxiko emaz, pijo, rico, guapo, famoso, chulo, iligon, gazkoitia, eta inez, ama eta haien, zenbia. 20 urte dauzken. Gotzo oso alaixe, deko zo irikixe, ez dauke erlazionatzeko inolako arazoik. Behar bat filtru pixket, filtru gorretzi hori xetzeko pixket emerra ikisi gara agian. Eta bestela, seme bezala mutik jator bat. Gotzon alaixe da, hori da, absorbenti ere bai pixket. Behai kaso inbertzakola, momentu oro. Jatorra da oso, iztune, ez da egongo askoitizen pertsona bat ezautzeztuna, o kaso
eke isona, kasoen goixo 2 urteko ume bate hasi eta 80 urteko pertsona bati, da nahi, izango iso bezeo ze. Bueno, diagnostiko zeratik izteuke. Dauke sintomak, 3-4 zehanak, sindromeneko abar, baina diagnostiko zeratik ez digute eman. Eta, bueno, bere zitasun, deizketasun intelektuala eta fizikoare bai. Ze espastifidade neurologiko bidez, hanketako giharrak bizkat kuskurtu egitzeko eta orduan hankat ibiltzeko zailtasun egitzeko eta batez ere tente horien oreka mantentzeko zailtasun desente dauzka. Luan es un niño con autismo severo no verbal. ¿Qué quiere decir? Quiere decir que no verbaliza, no es que sea mudo, habla, pero no verbaliza, no sabe decir una frase, hola, ¿qué tal? Pero si tú se acerca de él y dices hola, él ya sabe y ha aprendido que eso es un saludo. Diagnosticaron a Luan con 3 añitos, con autismo, y el único síntoma que tenía entonces era que no hablaba. Luan aprende a hablar por imágenes, usamos los pictogramas tanto en el colegio como en casa, los pictogramas de Arasaki, y le decimos, pues bueno, por la tarde vas al parque y vas a jugar con el móvil. Ni Joni naiz, 13 urte ditu eta Azpiterra naiz. Alaia, bizkorra, baina horiek lantzen jundat bat dauken ezgabeitasun horregatiken. Langilea, umea zoragarria da, baina, klaro, ez du entzuten. Hoxe dauke gabezia, baina umea da zoragarria. Da langilea, arduratsua, alaia eta laguntzeko pronto beti. Ni gorra naiz eta ez dut ezer entzuten aparatek gabe, baina aparatukin entzuteko aukeri daukut. Ni Andoni naiz eta Azpeitiarra naiz, 12 urte ditut. Bueno, Andonin izakerie da, azkenien, beak momentuen sentitzeitu gauzak, azkenin oso liburu irikiba bezalaxe da, dana sentitzeu, eta ontxe ondo dago, ontxe tristena, azkenin oso emozionala da. Eta lagunekin, eskolan, mundial moldatzea, beare gelan oso onartute dago, beti izen da Andoni da. Eta txikitatiken azkenien ez da inungo desberdintasunik eta ez dilo ikusi, bere mailan segitzeu eta momentuz behintzet nahiko oso integrauta dago. Eta etxien gurekin, mundial egite dezan. Bai. Nik Aspergerra dauket eta hori da autismoaren parte txiki bat, nire amak esan zuen bezala. Aspergerra da batzutan adibidez txiste bat kontatzen datenean nik ez dudala ondo ulertzen, azkenien ulertzen dut, baina hasieran ez, eta horregatik igual esplikatu behar didate edo nire denbora pixka bat hartzen dut ulertzeko, baina pixke kostatzen zaidala, ulertzia hasieratik. Hori da. Azkenin pixket oso metodikue da, beak ondona funtzionatzeun bezala da, rutina baten barruen, eta egite da, aldaketa txikiek eta eoten dienin, pixket urduri jartzea, beak askoz hobeto funtzionatzeu, jakinda ze programauta, azkenien pixket, baina, beare ikisten nahi da, eskolan ebai, agendakin, eta gauzak apuntatzen, eta beak askoz organizazio batekin askoz hobeto funtzionatzeu, ez jakintasun horrek ja urduri jartzeu, ez jakinda ze gertaukoa, azkenin planifikazio batekin hobeto zehaiteu. Iren 8 urteko ume bada, ume alaia, jolastea lagunekin asko gustatzen zaiona, ikastola oso gustoa juten dana, pixke bihurria, baina maitagarria. Iren dauke gaixotasun bat izena duna, dutxen giharretako distrofia. Gaixotasun hau genetikoa da eta degeneratiboa. Orduan, gaixotasun honen eraginez dauke mutazio genetiko batek eiteio distrofina ez sortzea. Distrofina da proteina bat, eta proteina hau beharrezkoa da muskuloak edo geharrak indartsu egoteko.
Orduan, bere gorputza hori sortzen ez duenez, proteina hori sortzen ez duenez, bere muskuluak geroz eta bigunagoa daude edo geroz eta indar gutxiagoa daukete. Orduan, gaixotasun honen eraginez, bere mugitzeko ahalmena galtzen ari da. Bereziki, niri asko iritsi zaidana eta da Leirek bere mila igeri egin zuenean. Niretzako oso momentu hunkigarria izan zen eta benetan barru-barruaino iritsi zitzaidan. Gerozitako itxasmila Lukenen omenez, bat justu Kontxatik Zurriolera tartea, eta horri geri inalizatea nire arrebekin eta ikustea akuariotik gure bandera nolabait zabalduta, eta ikustea hori dana sortu zela idea baten ingurun eta ze idea zan, azken finen sensibilizazioko idea bat zan, hemen sortu zana, herri honetan, ikizan deken bezala, ikastolako kolan, kriston horrek posa hundi ematen, eta horrekin atzeaka gogoeta bat egiten dek, ez? Ani geritan joala ez atu eta hau dana, ez? Zuzununa sortu den guztia, ez? Igorrek autismoa du. Nik ikustet Igorrek bere mundu neuteaz. Igorrek gaina autismoan gradu diferenti, nivel diferenti daude, Igorrek desente dauke, eta Igorrek basiku din gauze asko, bizitzeko berditun gauze asko, inen bertzaizko. Laundun bertzako, autonomik ez dauke, eta, oin etxien ez dago, gure etxien, dago Gautenako etxe bizitza baten, eta oso ondo zaitute dago, eta azte ukaraten etortza gurekin. Lukenek autismo duke, baina ez da zailtasun bat ezela. Autismoan, segun zemat dauken, zailtasmoa bezala hartu lehike, baina Lukenen kasun pixken laguntza gaso behar du beste ozenume bezala, baina ez da arazo bat. Oso inteligenti alde batetik, eta beste alde batetik batzuten bere mundun sartzea eta bere gauze euzke burun, bere bat diferentik. Nik hasiera baten txikitien akordatzen naiz, zatezioen beti
zure anaxek zer dauke ez dakiz eta nik enakixen nik zer zauken. Eta baina esan zizten autismo zaukela eta esplikau zizten, baina esan zizten beste beren mundu zaukela bezala. Eta nik handik aurra beti hola hartu izan dut. Eta bere mundu zaukela bezala. Eta ez dakit ezke beste, nik oin ez dut imaginatzen Luken autismo eukioa. Luken autismo euken da eta hola xa izango. Niretzat egitzen gizarte inklusibo baten gaudela. Hondikene, ekintza bat ekimen bat izetanin inklusibo, hondiken notizi bezala ematen da, ez? Zerbait nobedoso bezala. Orduan, horrek zerbait esan nahi du. Me gustaría una sociedad más inclusiva, pero primero que a la gente se le formara, porque claro, no tienen conocimiento, entonces actúan pues como con miedo, diría yo, muchas veces. No saben cómo actuar, según que quieres apuntar, pues, ay sí, no saben cómo hacer. Y yo quería meterlo en el retén y, por ejemplo, pues me dijeron que no porque no se atrevían en el colegio, sí. Y es algo que me molesta, ¿no? ¿Por qué no tiene el mismo derecho, no? Hay mucho por hacer todavía. Primero, la gente necesita conocer lo que son las diversidades, porque hay un montón de discapacidades, un montón de enfermedades raras, que la gente no sabe cómo actuar, mira y bueno, este niño o aquella niña tiene algo raro, pero no sabe lo que es. Entonces, primero, formación, de hecho de menos, que había que tener más, divulgar más lo que son esas cosas y una respuesta de la sociedad, pues muchas veces me ha llamado la atención porque mi hijo estaba sacando un ruido y no es porque sea mal educado, su manera es esa. A ver, ni Aspergerra dauket, baino ni nire lagune bezala naiz. Ni pertsona normal bat naiz, baino Aspergerra daukita ere ni nire gauza ona ditut, nire gauza txarrak, nire amak esan duen bezala andoni da, eta nire lagunak eukita eta nire bizia eukita, ondo nago, este taldaketarik nahi. Nik ustez, ez baldin badaukazu behar berezia dituen pertsona bat etxean, pentsaleik ezula baietz, porque telebistan, politikoek eta danak behin da berriro aipatzen dute inklusibidadea, aksesibilidadea eta hauta behar. Baina etxean edo inguruan norbait baldin badezu zerbait falta duena konturatzeak oso urruti gaudela egoera horretatik, oraindik behintzat. Oso egoista gea, eta umeak lehen esanetan bezala taldean ez du ondo eramaten konbertsazioa edo zehan da oso kruela gea bolaratan eta ez gea konturatzen gorra da gaula aldemenian eta bestaldea begira hitz egiten baldin baduzu bea ez da enteratzen. Etxine bai, ez da bakarrik eskolan, gure bai hasieran, oitu inbertzea. Lehenengo onartu inberdezu zer etorri zaizun. Eta onartzezunin da neharrazko itezunin, buelti emate jozu eta zatezu. Hemen ez naupa geldiuko. Haue baino gehiago nauk eta benga aurrea. Eta orduan, bueno, irtenin deu. Bai gorrakin da, bai beste eozein diskapazidade dauken jendearekin pixkat, ez dakit nola esan, baino behar du denok normaltzat jo bezala, danok izakiak, azkenian. Eta danok dakeu zehose, Hori da. Eta ez jaiotzez, gero ere eukilezakezu. Efectivamente. Orduan, gizartea pixka preparatu eta kontzientziatu, egoismo hori kendu eta alkar laguntzeko eta hori. Hau dena hasi izan eta nik uste dute niri inguruko jende asko gero esan dutelako aritzek masitzatzenen intzun artikulaten publikazio batekin. Eta alatxe izan dugu. Zanet, artikulu bat izan zen, artikulu bat gutzako sopres izan zena, oso ona, interesgarria, bizipen propiotatik ateratzen zena, eta harritzekoa zenbat jende irakurri zuen hori, eta zenbat jende marea urdina martxan jarrita, eta horretzean esanez, goratzen ez artikuluarekin nabar eta hor lotura, necesidade bat
Zerbait egiteko. Zerbait egiteko bazegoenaren sentsazio eta jende asko horren berri izan. Urjauzi baten moduan, zeru kolorez, itxasoari begira, begietan distira, eskuetan kilimak denok batera, olatu gainean igerian goaz, ametsak eraikiz bihotza balik, zure ondartza maitasunez jentzi. Egia esan, Marea Urdinean nago, iruditzen zadelako momentuz lana asko dagoela egiteko. Niretzat Marea Urdina izen da ikustie jendik badaula ingurun. Eta Luke mezelako ume asko duela. Eta atzen aldixen, eozein ekitaldi, eozein zea daula Marea Urdinai buruz, olako ume dana juntatxe eta ikustezu ez dala bakarra ez, eta nire zelako asko duela, eta hori lortzi. Esateko da, nik sentitzen nuen nire anaxiatik, beti nire gurazu gaukidebe BH-ek zaitzen, beti BH-ek beharen gainin, eta ni sentitzen nuen banauken nula nire anaxen gain zor bat. Zor bat, zati beti nire gurazuk pixket baztertu lana ez emateatiko, pixket aparte laga, eta ni sentitzen nuen nire anaiekin zor bat nauken nula, zerbait egiteko benetan beharen alde. Politez, igorratik igual zerbait itxeko gogu bat ez, lehen esan ditan bezala, igual batzan asko hitzeien ez, eta, ez da git, erakusteko jendi zer dan. Iritzagu borroka asko egin deula eta banaka hola ezin dugu borroka egin. Orduan elkarte bat sortu da, iritzagu oso politia, oso ondo dagoena, eta ate asko irikiko dituna. Cuando está feliz, empieza a hacer cosas así. Y a través de Marea Urdina, pues, dos objetivos principales, pues la inclusión y la formación y recibir los demás. Estamos para apoyar los padres que reciben el diagnóstico de cualquier diversidad y que se sientan amparados, que nosotros somos uno más de la sociedad, que tenemos que ser, no es porque son diferentes y que va a ser un ruido que le van a mirar mal, no, tenemos que luchar por eso, es uno más. Akaso izeberjan punti ez, baina onduen omen daukez, beste dana, azpixen, handixena, igual kaso hontane, inklusiboko realidade hortane, igual, punti azaldu da, baina behien da handi hori, oindiken, urtzen jumerko poliki, oindiken. Baina Marea Urdinan adibidez hortarako gaude azkenean, porque igual bakarka lortzea oso zaila da. Baina elkarte batekin lortzen jungo gara, eta hortarako atzetik etortzeien dana askoz ez errezago ukitzeko dana. Marea Urdinena benetan sinizte diversidade funtzionala daukeben umiek eta helduek berdebela toki bat nun espresatzeko behoxen sentimentuek eta behoxen dazketxuben gabezi hoxek, eta eran batea danon artin iritzezatelako apoio bat izen laike deula bai gure umien alde gauze desberdinek lortzeko, eta baita behoxentzat etorkizun baten apoio bat izen laikela behoxen artin lagundu alizateko. Marea Urdina izen da emozioz betetako momentu bat, lagunak lanean ikustea. Marea Urdina izan da baita ere familia maitasuna ere adierazteko era bat. Lagunen artean ere ikusi dute solidaridade handi bat, gaitasun handi bat, eta baita ere izan da autoestima bat, errefortzu handi bat, momentu txar batean indarra ematen dizuna, ez? Izan dela ekimen bat, ekimen askotan parte hartzeak beti usten dizkizu zerbait. Da bakarretako bat, usten zaitut oso aske, oso libre, oso
gustora esan ez bezala, ederra ez, hortu dena. Elkartearen martxan jartzea ikustea, handia izan da, ikustea herrian Marea Urdina referentzi bat izaten ari dela, asko posten ez, eta gaino baita ere, esan ekunukena da, asmatu dugula formatuan, eta galderari erantzutea zer dakizu egiten, itxaron beharrean zerbait, itxaron egon pozizio batean nun etorreko zaizkigu eta lagunduko gaituzte hori amaitu da. Garaia, denok pausua emateko eta geuretik, dakigunetik, egin dezagun gure horretan zerbait, ez da, kasu honetan, gure kasuan, gizarte inklusibo baten miran, ez da. Alde batetik izan da biluste bat, eren azkenean zeure etxeko egoera bat kaleratzen duzu eta horrek badauzka bere gauzak, ez da hain errexa askotan, zeure barruko gauzak biluste, azkenen biluste etezea, baina biluste horrek ekartzen zuen ona zen, gure semea luken, mundu guztiak ezagutzen zuela, kalete joaten ginela eta ez genula azalpenak eman beharrik ez, hau da luken autismo dauka, eta integratzailea izan dela. Oso integratzailea izan dela eta integratzailea izaten jarraituko duela, ez? Azkenen izan da sozietate edo lagun arte hobego eta inklusibo bateako bidea, ez? Hasera, eta hasera oso potente. Nik amestet, nire semea herritik bakarrik ibiltzea, nire semea danon ardura izatea, ez? Komunidaden aztea ez bakarrik nire semea, baizik eta umedanak, ez? Pixkate herriz sentsazio, sentimendu hori berriro ere berpiztea garai baten bezala, ez? Azkenean pixkate gaur egun oso era individualizauean edo bizigea eta hori, ez? Komunitate sentipen hori, ez? Hortan amesten, ez? Nire semeak bere gabezi eta bere birtute guztiekin beste edozein bezala garatzeko aukera izatea. Eta ez eukitzea muga bat berez bere onenea iristeko, hoxe da nire ametsa. Bai nire semea eta bai beste danak, beraien onenea iristeko aukera izatea. Ni Marea Urdina naiz. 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 Gu Marea Urdina gara.